Noiz asiote zen dena izarren hautsurrunean James Jonek pistola jira arazi zuen unean tabernetako tabako ta izerdi perfumean ikuslen begirunean azkaraten garunean bertso on bat bota aurretik dagon isiltasunean lehen aldian orainean edo etorkizunean agian zerbait bukatu dela esan izunean. Niretzako plazerra izan da gaur hementxe kantatzea. Ona etorri naiz ni neronen onena ematea. Berdin zait gainera neroni hemengo zarrena izatea. Gora eskerritasko eutxi goiari eta gora Kuba librea. Eskerritasko eutxi goiari eta gora Kuba librea. Violadores del bertso zen gure bertso izena. Iban Astiria ta nineu taldeko hirugarrena. Aurten bakarrikan nator kontauko det pasaudena. Iban aita izan berri Astiria dugu urrena. Maria Taider nahi ditut noski zorion dulena. Aita izango direnak oroiturik ondorena. Artzazue ba hemendik besarkadaik beroena. Seiro jopa nahi dizuet bihotzez munduko onena. Saioa bukatu daia dani eta ez gera kejatzen. Publikoari hasi behar dek etortzagatik eskertzen. Tazuk iratxe segi ezazu horrela ni aguantatzen. Ta bitartean segituko det muruko minak ematen. Buruko minak ematen. Hirurtegoaz hirurok batera kantatzen, baina aiastui aurten hasi da nekatzen. Kanpotarrak eitzea ez dula barkatzen, ea datorren urten etzaigun rajatzen, etzaigun rajatzen, taren animatzen. Thank you.
Ya rollas goma. Urrengo urtean etorri beharko zuen txalo gozo bila. Gaurkoan entzun bait ditugu txalo zaparrada pila. Den hori esker mila, esker mila kuadrila. Gaurko gaua oso gozoa, eta luzaro ospatu bedi gure martxoan bertsoa. Eta luzaro ospatu bedi gure martxoan bertsoa. Entzule maite parean zaudet, eta hori ez da zatarra. Flori rosa gur josia maia, haze sorpresa edarra. Kuadriakoak ere mentxe, eman didazute garra. Zuek ikusita atera zait gaur barrenetik irriparra. Oso nerviosan engoen, baina eman diazue indarra. Azken urtea neure burutik nahiko nuke zabatu. Etxean dena txarra izan da, ta ez dut nahi gogoratu. Baina pertsona batzuk badaude, eta nahi diet eskertu. Denen aurrean onartu, denen aurrean aitortu, ta emandakoa bueltatu. Anai arrebak, aita tama, tamari azpimarratu. Zuen laguntzari gabe aurten ezingo nuen kantatu. Zuen laguntzari gabe aurten ezingo nuen kantatu. Krisia hemen dagola eta horrek sortzen ditarreta. Baina ez dakit motzi noiz egon den, orain don bezain berten.